Kuadroaren detaileak zer pentsatua eman zidan. Nola egin behar nuen nobelaren kontakizuna? Nola hitz egin horren gertukoak nituenei buruz ni neu agertu gabe? Aitonari, aitari, amari buruz hitz egin behar nuen. Nire mundua eraman paperera. Baina nola egin hori? Gezurrezko izen batzuk asmatu behar nituen, ala ni neu agertuko nintzen nobelaren kontalari gisa? Belliniren kuadroa ez da agilearen izena agertzen den margolan bakarra. Urte batzuk lehenago, 1934an, Jan van Eyck pintoreak esaldi bat txertatu zuen bere lanik ezagunenetakoan. Arnolfi senar emazteak kuadroain, hain zuzen. Johannes de Eyck fuit ik 1934. Hemen txegon zen Van Eyck 1934. Pintore flandriarraren lana erabateko iraultza izan zen bere garaian. Lehenengo aldia zen senar emazte burges batzuen eguneroko esena bat pintzatzen zena. Senar emazteak beren logelan daude, etxeko zapatila batzuk daude hortik zehar, eta baita txakurtxo bat ere. Logelaren atzeko paretan ispilu bat dago, ispilu konbexu bat, eta bertan senar emazteak ageri dira atzealdeatik ikusita. Van Eycken ispiluak inspiratuta moldatu zuen Diego Velázquezek Las Meninas margolan ezaguna, 1656an. Velázquezek ere ispiluaren jokoa erabili zuen, baina beste era batera.